Kaixo David! Kaixo? Zer moduz? Arki, oso ondo. Jo, edokizu zer ilusioa entendian zu hemen egotea, benetan. Neire bai, ilusio handietik. Bai. David, musikaria eta iruntekin esestien bateria jozten, Bai, hori da. Nolatan? Nolatan, suerte handia eukinulako. Suerte handia, ze aitare bai, garai hortan ibiltzen zen bateria jotzen, bueno, gaur egune bai ibiltzen da, Baina garai hortan zebilen, hainbat taldeekin jotzen, toki askotan, eta bueno, hasi nintzen pixkat behai laguntzen, bateria montatzen, kontzertuta laguntzen, eta hor pixkat, atentzioa ikusiten, instrumentuak. Eta egun baten aitak esan ziten, bueno, probatu, eseri eta bateriak inasi pixkat jotzen, eta horaxe hasi nintzen. Guatzea zenulako sentsazioak edukitzen dituen, bokixak eskutan agutu edo. Hombre, lehenengo sentsazioa oso txikiak nintzen, orduan imaginatu. Gaur egun makinak izte zaizkit txikik edo, bueno, baino garai hortan, ni baino ondillo zian. Eta pedaletare justu iristen nintzen, platerretare puntakin, eta oroimenoi edaskat iristen nintzala, eta bueno, zerbait iten nula, baino handikan oso txikiak nintzen. Bueno, bide agutizteko jabaitu bainoena, eta kaizlea ere bazea, Bai. Nolatan irakasle. Bueno, nolatan, nik uste, bueno, baita ere sasiko nintzen, 15-16 urtekin, bueno, nire auzoko batek dola galdetuta klasek ematen ditun, esan nion, bueno, aprobatuko dugu. Eta etxen justu nekan bateria elektronika bat, eta nik erabiltzen nuen ensaiatzeko eta ikasteko. Eta egun baten esan, bueno, zergatik ez naiz hasiko hemen konfiantzazko bat klase batzuk ematen eta horrela. Eta holaxe hasi nintzen, lagunai edo gertuko jendei klasek ematen, eta gero hasi nintzen musika solatan baita ere. Eta bideiatu zenuen edokinoa musika ikasketak egiteko, Bai. Nola ezan? Honitzen Kalifornian, Los Angelesen honitzen, 2011an, eta bai, betidanik eukinun, bueno, gogoa kanpora joateko, eta inglesa ikasteko eskusakin, esan, bueno, zergatik anestetingo, bai, inglesa ikasi eta baita ere nahi gehien gustatzen zaitena dela bateria eta musika. Eta ezautzen neutun, bueno, pare bat lagun, egontziala eskola hortan, aspaldi, eta esan ziaten oso dozola eskola hori, eta noski Los Angelesea juteko aukera oso polita zala, eta bueno, eta hor txerritzen. Zenuezko esperientzia. Izugarria. Izugarria. Akaso baina arteko esperientzik politena. Bai. Zabatzuk, kanpo joten zean, hango kultura ere jasatzen duzu, eta hori aberatxagabia da. Oso aberatxa. Eta ezagutu nituen mundu osoko bateri jolek eta pertsonak. Los Angelesen zeuden Sudafrikako jendia, Europako jendia, Taiwaneko jendia, bertako jendia, mundu osoko jendia zeuden. Nik uste taldetan egoteaz bai, ogan komentatuko ditugula pixka, hiru bandetan ere egon zehala, ez? Bai, musika talde desberdinetan esatezu? Bai. Eta gaur egun dabil, talde desberdinekin, azkenian badakizu musika arloan ibili behar dizu danetik pixkat iten. Talde desberdinekin, kontzertuk ematen, klasek ematen, grabatzen baita ere, danetik pixkat. Nola antolatzen dituzu klaseak? Klaseak,
bueno, gaur egun ondo antolatuta askatzen, nabil bi musika eskolatan, gaur egun nago Tolosako musika eskolan, Isidora Gainagan, bai, eta gero ere bai Oiartzuneko Modern Music eskolan, Oiartzunen. Ni Tolosak bizizendako anaz. Bai, baitu? Amagutez. Ostras, banekin, baitu? Eta, esate baterako Benito Letxenik jo izan duzu. Eta jarraitzen, Benitokin. Eta jarraitzen orduango ikusi beha noiz edo noiz. Segura, eski? Magutxoan Bilabona gajunintzen. Egon zinean Bilabona? Bani hortxen, egon? Eta huelela urtetapiko errenteriaz galtzaga hola kibaldegian. Baitu? Joa, koinziditu dugu, Eugeni. Dago nola atzean zaudete eta hauri gutxiago beken ba. Claro, bai. Bateri jolea beti atzean, diskutauta, eta hor gaude, estu ematen baina hor gaude. Zer moez Benitokin. Benitokin gozada bat, primeran, oso gustora. Bai. Benitola nikasko maitele Benito eta holaz birei musu handi bat. Musu bat diloi, hori da. Eta nolatan Benitokin? Nolatan? Beitu, nik justu hasi nintzanen, orain dela 3 edo 4 urte, fetxetako oso txarra naiz, ezagutzen nuen Einaut Marti, eta Einaute komentatu ziten, hori, justu hasi zen Beniton kontzertuak eta pixkate antolatzen eta gestionatzen, eta komentatu ziten, ordura arte Benito betzun euki bateri joleik. Beti izan zen, beste instrumento batzukin, perkusio pixkat eta horrela, baina bateri jolea etzun euki kontzertutakoa. Eta Einaute komentatu ziten, orduntxe Benitoa izala bateri jolea bat bilatzen, ezta? Eta, gatu ginean egun baten, hitzen genuen, proposatu ziten asuntua, behakin jotzeko eta horrela, eta noski baietz esan nion, probatzeko oso gustua egingo nula, eta hortxe hasi ginean, eta baina arte. Zaila da Benitoek mutetako musika zuzenean joltzea edo komentatu hori pixkat. Bale. Ematen duna baino zailagoa da. Bai, nik uste jende askok eta pentsatzen dutela, nahiko, musika lasaia da, eta orduan esfuertzu fisikoa ez dizula eskatzen, baino bai, Benitoren kasuan, gu bateri joleak gaude ohituta denbora edo pulsoa gu beramaten, ezta? Abesti batean. Eta gainontzeko musikariak jarraitzen digute. Bajista eta bateri jole eramaten dugu erritmoa, eta besteak jarraitzen dute, ezta? Baina Benitoren kasuan, bera nola ohituta dagoen tempoa bera eramatea, gitarrakin eta hotxarekin, guk gainontzeko musikarik jarraitu behar diogu berari. Orduan, ohitu behar gara, zaila da. Parte batzutan, askartzen du, gero mantxotzen du, orduan egun behar gara oso atento. Eta justo normalena deneako kontrakoa da, ez? Normala zuk esan duzu bateria eta bajista beraiek koordenatzen dute gainantzekoa, kasu honetan kontrakoa da. Hori da, horregatik ez da ere esan. Jorge, jende asko entzuten, ohituta daude, ensaiatuta eukiko botia baino. Zaila da. Eta egunan arabera, badakizu, batek igual tendentzia du askartzera, beste batek egun txarra balin badu, dago pixka bat mantxotze aldea. Eta guk danok behar dugu ados jarri,
denbora, tempo hori, pultxo hori ondo eramateko. Bueno, kanta baten zati hau kantatzen baduzut, ea ez zetatuko zumuga. Bai? Jagian, egunen batian, egunen berrian, lebere gainean, zetatuko zumuga. Hori joko beste talde batei, ezta? Gozategi, musu bat, Musu bat, esategiz. nik asko maiten eta gozategi taldea. Baita ere, ezta? Ona. Berdina, nolatan. Nolatan, gozategitekin, betu, nik ezagutzen nun, hemen garai hortan, ni hasi nintzen 16 urtekin. Eta neon Donostien, Jazz izeneko musika eskola baten, ikasten, Pako Diazekin, bateri jolea. Pako handiarekin. Pako. Pako. Eta orduan, behitu, musika eskola hortan zeon basuko eta kontrabasuko klasek ematen Julio Andrade, ez? Kontrabajista. Eta Julio honek ezagutzen zuen Asier Gozategi. Eta baita ere berdina justu ari zian bateri jole bat bilatzen, kontzertutako eta disko berria grabatzeko. Eta orduan Julio honek jarri ziten kontaktuan Asierrekin, eta Asierrekin gatu ginen, hitzeiten hon ginen, eta beragin hitz egin, eta hilabete batzuetara grabatu genuen diskoa, eta hasi ginen udaran atope jotzen. Zer disko izan zen, Ainoaldo. Ez, ni beranduago sartu nintzen, 2016an grabatu zen. G.puntua, Ez da, hori da azkena. Gu hor grabatu genuen goztegi.com diskoa. Bai. Porru patata bestia? Disko hortan. Akatzen egin jatzen hori. Baina hori joa. Akatzen gozategi askotan entzunen. Sobre todo, etxeko lanak egiteko. Bai, Martxosua, etxeko lanak egiteko, ilusioakin. Guai, aitortzen dutau, gozategi izan dela, debereak edo, etxeko lanak egiteko, motivazio bat. Ona. Vale. Hemen bateri bat daukagu, Dabezuko gazi pasaitia mendiek Ander Zulaika Jan Fresko ere Baitu. Jumien kaluketatzea eta galdera bat egin dioko zutia bat bateria batek musika komposatu daiteke bateriatik abiatuta. Noski baietz, bai. Musika konposa dezakezu edozein instrumentokin. Baita ere, bitu. Egur honekin dezu musika konposatu, bai? Paretakin, poltsoiakin, nahezun gauzarekin aldezu musika konposatu. Lo único gaudera ohituagoak, beti letra batekin hastea, melodia batekin, ez? Bai piano, bai gitarra, haizezko instrumentu batekin, ohituta gaude olako zerbaitekin, baina gaur egun dago musika instrumentala. Orduan edozein instrumento edo gauzarekin aldezu konposatu. Eta bateriakin, bai noski. Bueno, David, eta talde bat gehiago alkatuko leu, alezuago. Zenur, alezekin. Alezekin? Oso ondo. Bai, oso guztua. Nolatan, behitu. Honen historia izan zen, justu haindala pare bat urte, Gozategiko gitarista, ezautuko duzu igual, Imanol Bikoetxea. Berak indakal izatuta beste elkarrizketa. Vale. Justu, Imanol ja dijoa urte desente, alezu gagorekin jotzen gitarra. Bai. Eta orduan, ni justu hainitzan
musikeneko karrera bukatzen, ezta? Garai hortan, mendela 2 urte. Eta Imanolek esan ziten, bitu, David, dagoela abeslari oso famatu bat, behar duela bateri jole bat eta seguraski deituko dizu gaur edo bihar. Eta nik esan nion, bueno, baina esan zein dan, abeslari hau, eta ez, ikusiko zu, deituko dizu gaur edo bihar eta enteratuko zea zein dan, eta, ostras, jauntzi ziten horrela, con la mosca, lo que se dice, Como pano. como pano, claro, eta urrengo gunean, ni itxeiten egon, eta de repente deitzeit, eta esateit, kaixo David, soy Ale, subago, eta, ostras, nik gatu nintzen, petrifikao, holaxe, eta, ostras, kaixo Ale, eta esan ziten, gauza, behartzutela bateri jole bat, justu hilabete batzutan jotzen zutela Malagan, gero zijoazten Republika Dominikanara, eta ni justu negoen karrera bukatzen. Euskan azterketa guztiak, musikene, kriston jalegoan negan. Eta, hala ere, holako artista batek beitze izunen, ezin dezu ez, eta holaxe hasi nintzen, Jeni. Bai. Ezen dezakegu, bideban, abebas gauia esan duzula, Bai, guain arte bintzat, ezin kejatu. Da guk kuskusegoak gara. Abizaltzen dut. Eta zehazki irute batzuk topatu ditugu. Zuk zazpi urte zenitueneko. Zazpi urteekin, ezta? Ya sabes, por dónde van los tiros, Bai. Ya me imagino. Ikusiko dugu bideo horietako esango didazu zerbatzuk egin zenuen hori edo abetu zineten. Perfecto. Oazen ikustea. Ikusiko. Garki. ikusi dugu Tele5ko programako irudi batzuk, 7 urteen euskanean, eta bueno, hau izan zen Bravo Bravísimo izeneko programa bateko irudiak, bai? Eta
Eta area junginan, bueno, aitan bitartez. Aitare oso saltxerua da zan, garai hortan. Eta, bueno, animatu ziten eta junginan programa hontan. Eta recuerdua dakat hori. Izan zala zerbait oso kriston montajia, ez da telebista, ni 7 urtekin, txikitxo bat, eta akoratzen ez zala kriston montajia, ez da, eta ni oso txikila, bateria aurren, jende mordoa, kriston montajia, baina, bueno, oroitzapen oso polita askat. Gustatu zaizu egin dizugu oparia. Bai, noski. Bueno, lagun, oso espetuta gaude. Zu etorri zeralako. Nire bai. Beraz, mila esker etortzea batzuk benetak. Eta bidaleko diago musu handi bat gure ikuslei. Noski baiet. Jende. Musu bat. Agur. Agur.